gaur hemen antolaketan ibili diren guztiontzat eta hemen parte hartu zuen guztiontzat eta duela bi urte bulebar honetan bertan bildu zineten guztiontzat atxilo eraman zituztenentzat eta haien senide eta lagunentzat. Aparte, bai. Duela bi urte ere, hemen elkartu ginen, ba, gaur ona ekarri gaitu zen arrazoi antzeko engatik, ordu artean ere, testu ingurua diferentea zen, eta babes puntu bat ere zeukan ez, babestera ere etorri ginen, baina azkenean atzeko arrazoiak edo helburuak ba, berberak zirela esan daiteke. Hiru zutabe edo hiru aldarrikapen bereizten genituen, bereizten ditugu orain ere, alde batetik epaiketak bukatzea, beste alde batetik eskubide zibil eta politikoen aldarrikapena, horri lotuta ere disidentziarako eskubidea, eta horren aritik, ba, hirugarren zutabea litzatekeena desobedientziarena. Iruditzen zaigulako badela bidea edo behintzat tresna efikaz bat, ba, gaur egun lehen bezala ba, ditugun eraso eta errepresio guztiari erantzuteko. Zeren gaur ere geroz eta gehiago ba, legeetan oinarritzen dira errepresio hori praktikan jartzeko. Beraz, desobedientzia horren bidea ba, urratzen edo jarraituko dugu, aurrerantzan ere badaukagulako lana, eta batzuk aipatzearen, ba, bere alakoak edo aipatzearen, ba, hor daukagu adibidez gazte independentisten kontrako auziaren sententziaren zen gaudela, gero 35.02 sumarioaren sententzia ere ateratzear da, eta gogoratu behar dugu hori sententzia irmoa izanen dela. Gero maiatzean epaituko dituzte alde batetik Iruñerriako 10 gazte, eta bestetik ba, Ernai topatu eta Ernaiko boskideak topatuko Iraitz eta Periko Solabarria, eta hori ere maiatzean izanen da. Eta dagoeneko nahiz eta datarik oraindik ez duten, ba, askapenako kideak ere ari dira mobilizatzen eta erantzun bat emateko boskideen kontrako ba, auzi horri. Eta beraz, ba, aurrantzan ere izanen dugula nondik segi, eta guk uste dugu ba, desobedientzia badela ba, bide eta tresna bat, beraz, ba, bide hortan elkartuko gara. Eta orain ba, hitz eginen du Iratik gazteen izenean. Bueno, Galazik aipatu bezala, gogoratzea gazteon sententzia ateratzear dagoela. Ez dakigu noiz izango den, hilabete bat daramagu eta ireki dugu ja, eta ez, jendartean entzuten da, aterako dela. Eta buruan izateko, eta antolatzen joateko, ba, horren aurrean gure partetik, ez dakigu 16en kontrako sententzia zen izango den, kondenak egongo diren ala ez, baina erantzun bat bai egongo dela eta antolatuko dugula, eta ba, igual hemendik ere bai eta bulebarretik simbolo bezala erresistentziatik egingo dela. Orduan ba, adi egon eta espero dugu bertan denok elkartzea. Bukatzeko, gogorazi nahi dizuegu orain 7etan zan, igual pixkat berandutago hasiko da, baina badago dokumental baten emanaldia, desobedientzia elkartasunetik konpromisora deitzen da, eta lehenengo aldiz aurkeztuko da hemen Donostian, ba, bigarren urte urrenaren arira, eta konstituzio plazan izanen da, eta beraz guztiak gonbidatu nahi zaituztegu, mila esker.